Gaurkoan kamera aurrean Ane Baio dugu gurekin eta datozen minutuetan kiroletik saio berri honetan Eusko Artean duen proiektu berri bat ezagutuko dugu. Lehenik eta behin ongi etorria Ane eta konta iguzu, ze proiektu duzu Eusko Artean? Kaixo egunon, ni Ane Baio naiz eta hori, IBEF ikasi nun Gasteizen nintzela. Eta, prestatu duan proiektua da emakumei bideratutako proiektu bat, korrikan hasteko proiektu bat, eta hori emekiren bidez hasi nintzen proiektu hau pentsatzen eta prestatzen. Eta hori, orain aurrera aterako dugu proiektu hau, eta emakumei zuzendutako running taldeak dira. Primeran, beraz, baduzu formakuntza proiektuarekin loturik, ez? Eta zure ikasketak aurrera eraman ostean, praktikan jartzeko balioko dizu, ezta? Bai, hori da, 4 urte egon naiz Gasteizen IBEF ikasten, eta, Gasteizen nintzela running taldeetan parte hartu dut, eta hona etortzen ikusi nun horren falta zegoela, ez daudela emakumezkoen running taldeak, batzutan ere nik horrik ateatzeko esnaskan pertsonik batera juteko, eta ikusi nun hor aukera hau ateratzeko eta aurrera eramateko. Eta zentzu horretan, konta iguzu, zertan datza proiektua, zein da ideia edo nola eraman nahi duzu aurrera? Ideia da hori, inoiz korrika ez duten emakumeak korrikan hastea, eta ohitura hori hartzea, eta gero ere beste alde batetikan, korrika egiten duten emakumeak edo adibidez bakarrik ateratzen direnak edo ez dakatenak ideia handirik korrika mundu honetan zer egin nik lagundu ahal izateko edo behintzat hori hobetu ahal izateko eta talde bat sortzeko. Primeran, eta horretarako emekiren laguntza izango duzu. Zelako harrera egin zizuten emeki elkartean proiektua aurkeztu zenuenean? Nik proiektua komentatzen esan ziaten justo horrelako zerbait bilatzen ari zirela, eta lagundu ziaten proiektua burutzen, eta beraien laguntza izan dut momentu orotan proiektua batetzeko, eta oraintxe bertan, urtarriak 10 hasiko gera, eta bai emek eta bai ni gaude super motivatuak hasteko proiektu honekin. Oraindik entrenamenduekin hasi ez bazarete ere, entrenamenduak prestatzeko lan handia egin behar izan duzu, eta hor lanketa bat dago atzetikan askotan ikusten ez dena, ezta? Bai, hori da, batzutan pentsatzen dugu bakarrik dela korrika egitea, eta azkenean atzetikan dago prestatzen makrozikloak, mikrozikloak, zen nahi dudana ere da entrenamenduak ezberdinak izatea, ez beti korrika egitearena izatea, baizik eta batzutan indar ariketak edo teknika ariketak, seriak, eskailerak, badaude ariketa pila bat eta gauza pila bat landu behar direnak, eta hori prestatzea da lan handia da eta ordu asko sartu behar dira. Orduan, orain txebertan zentratzen ari garen aspektuan, gauza horiek sartzen dira. Primeran, eta azaldu duzun moduan, maila desberdinetako taldeak sortuko dituzu, nolakoa izango da hori? Oraingoz 2 maila ezberdin dazkagu. Lehenengo maila da inoiz korrika egin ez duten emakumentzat, eta bigarren mailan sartuko lirateke noizbait atera direnak edo kirola itearen ohitura hori dakaten emakumeak, eta gero hori, ikusten badugu lehenengo talde horretan ondo moldatzen bazera, pasalko zinateke bigarren talde horretara. Orduan, 2 talde oraingoz, eta noizbait ikusten badugu edo aurten ikusten badugu jende asko dagoela, eta jendeak, emakumeek maila handia dutera, 3. talde bat osatu ahalko litzateke edo begiratu ahalko genuke atera ala ez. Eta primeran, martxan jartzen ari zarete oraindikan, ez dakit jendeak jada proiektuarekiko interesa erakutsi duen, jada izen ematerik izan alden edo nola dago asuntua? Bai, badazkagu emakume dexente, eta hori, izen ematea doan da, eta Facebook eta Instagram sare sozialetan publikatu dugu posta, eta kontaktuan jarri den jendea, ja prestago korrika egiten hasteko.
Eta konta iguzu, askotan esaten da ez gizon eta emakumeen gazkoen gorputzak desberdinak direla, batez ere kirola egiterakoan diferentzia hori nabaritzen dela, zukala ikusten duzu, ze desberdintasun daude edo, ze prestatu duzu talde hauetara kirola egokitzeko. Egia da, bai daudela ezberdintasunak emakumezkoen eta gizonezkoen aldetik, fisiologiko, ezberdintasun fisiologikoak bai daude, baina nik honekin nahi dudana da, emakumeak eroso sentitzea eta behintzat taldeak osatzea beraien artean, behintzat lagun taldeak izango balira bezala. Eta hori esan, nire helburua da, emakume taldeak sortzea, beraien ordu libretan bakorrik egitera ateratzeko eta eroso sentitzeko. Eta zuretzat ere, baliagarria izango da, ez? Ikasketak egin ostean, ikasketak hori praktikan jarri ahal izateko. Hori da, ni badakit egunero zerbait ikasiko duala, zen azkenean jendearekin erlazionatzen zeranean edo beste emakumeekin erlazionatzen zeranean beti ikasten duzu zerbait. Orduan, ni alde horretatik badakit egunero zerbait ikasiko duala. Eta elkarrizketarekin amaitzeko konta iguzu, nora bideratu nahiko zenuke zure ibilbide profesionala edo proiektu honi zer eskatzen diozun? Nik proiektu honekin lortu nahi dudana da, hori leheno esan dudana, azkenean etxean dauden emakume horiek kalera irtetea eta behintzat beraien buruei denbora hori eskaintzea. Batzutan ez gara konturatzen, baina ez diogu denbora, niretzat oso garrantzitsua den denbora hori eskaintzen. Eta kirola den, eta gainera osasunaren zati handi bat den mundu hori aurrera eramatea edo behintzat zehozer egitea super garrantzitsua da. Orduan, nire helburua da hori, etxean dauden emakumeak edo ez dakit, por vergüenza edo etxean geratzen diren emakume horiek eta letxoak izatea korrika egin ahal izateko. Primera, Nane, basandako guztiarekin gelditzen gara, así que mila esker gure galderak erantzuteagatik. Zuei, mila esker.